Mendarte baserria, guain, produzio ekologikoa, negutegiak, landetan ebai ibiltzeaiz, behiak, danetiakak, ez da? Bai, ezkenen... Kusilator ekarri geharra produktuak, Bai, ezkenen ekoizpen txiki eta diversifikatu egiteko apostuenean, ekoizpen ekologikon, eta, ezkenen negutegi ez jarri nizkian bere garaien bi, oain lau zeuzkiat, hektarea huelta baratza, eta, behie baita, aragi aprobetxatzeko, lurre garbi mantentzeko, eta, pixkate danetik egiten. Ona, aragi jare bai, gero lotek eta saltze dituke bai, ez da? Bai, ezkenen... Baina ez puntu fortia lurra egordun, ez da? Bai. Ezkenen animalikin gertatzen dena da, gastu asko dauzkie, eta, ezkenen uzten duen dirue oso gutxi da, eta, pixkate lurre txukun mantendu, eta... Hortako dara gehien bat. Bikain. Azkenean, danak batak bestia ematik ebai baserrian, ez da? Bai. Laguntzik ebai danetik pixkatu ukitzia. Bai, ziklu egistea importantea, ezkenen bileten gatik aragia baldin badare gehiena proiektatzen dara, baratza ekologiko baten simaurre lortzea nahitezkoa da. Ordu, pixkat diversifika bezkeo, lortzen dana da, bate fallau bezkeo, beste gauzen mateotea, pixkate urtea pasau alizateko. Hoi garrantzitsu izatez, hauen dela urte asko guan dana, ni bakarri patata ingoia, ni bakarri letxuko ingoskia, eta gero arazo bat euki eta batez. Gaur hoi ere gertatzen nekazere asko, ezkenen bi ekstremo gaituke gelditzen merkatun, gerek oso txiki gaitukenak, 10 hektaretik berako nekazari txikik, eta gero zerek espezializazio hundiko, ikuio hundik, ez? 50 burutik gorakok, baratzan kasune hidroponikoa geroz da gehiago zeok, eta gero zeudeko hiek, eta gu ekoizpen txiki, ekologiko, diversifikatuk, eta... Nola defenditzezate hoien aurrian, nola zio merkatu hau antxe, nola ikustegik aurrako bidia? Ezkenen bakoitzeke bere salmenta bide dauzke eta bere merkatuk, ez? Guge txikizkako salmenta egin deu, norbanako gexaltzen dieu, azokan, txetik, otarratan, eta bereiek, kate hundi gexaltzen die, eta beste modu batean funtzionatzen du, eta, kompetentzie elkarri ez gea apenas ikin. Bai, bat merkatu baik, eta bestia, ez da? Bai. Bale, eta azteko esan dekena, azkeo salmenta zuzena iten dek lana, ez da? Baina, nundek ire frutu gehiena nun saltzeituko, nuna eramateituk barazki gehiena, nundek salmenta gehien eitekena? Ezkenen otarra bide saltzen dute nire produkzio gehiena, baina, ezkenen azokako salmenta oso politia da, ez? Ezkenen, behaiekin egon, jendiakin... Bai, urte asko dihozten saltzaile gazte batzuk gaude, gazte gehienak ez danak ekologikon ekoizten deu, dago bat ez tikin, beste bat jogurrekin, nire postun baita gazta saltzen duen nire kide batek, eta, badago ambiente politia, ez? Pixkate, animatzen da hemendik aurrea udoa atorrela. Beti esatea, baina jendea izango, gau pixka pesagoa, baina eske, geho eta gazte gehiago ikuste gaina ekologikoan lan egiten, bertako gauzakin, eta horrek... Etzekia, motibatu itezia guendik eta gehiago zukaldatzeko eta guztago biltzeko zukalde giruan. Zure bezalako produktoria berdizkiuguk. Bai, gaina orditzeko azuka dauka gauza bada, zukaldarik eta etortzeko joera daukie, eta, azkenen honetorri dien sukaldari batzuk erosi izan digu azokan, eta, horre sortzen da proiektu politiak ez, azkenen, beraiek gure produktu behar due, garaikoa, eta, horre salmentako bideak izaten de baita jatetxek, gero guretzako aurrea bidea. Eta esan dekena, gazta, nundik atile gazta hori, ni eske oso gazta salian hau, ze gazta mota ekarrituk hor? Nik ekarri da ezkenen gure ordiziko azoka izango litzeken miniatura bat, bertan eukitzizkia hauen nere barazkik, nerekin postuntzio baita peinat, mutilokoa, berak egin dik behi gazta esan ezaunen normala eta gero gazta urdin egin dik, ikaragarrizko exitoa dauke, bai, estimazo ondi dauke. Eta, gero pixka postu osatzeko, gure lagunek dien, oierte sagortegiko sagardok eta zumok eukitzik jugu. Hor, azte burua pasatzeko, barazki batzuk, gazta puxketa, zardua, ni bizesta hori gartu eta azte burua pasatzea gutian hau, lasai asko, Plana setu ningo dira, eharra. Gaztaseka hor parmesanoa, jakarriekela hemengo bertako gazta, zertik ez tegateatzen irikitzen eta bere bai botatzen zio. Bai, dio zauna. Venga, arrapazak, nahekena. Zein botako zio, urdina o bestia? Ikesetan dekena. Ni bestia bota joko zio. Urdina... Ez teko oso fuertea, Ez teko oso fuertea, izatez. Garrizak urdina, venga, ateazak urdina. Meneo bat emango zio borrei. Gaina protingo jau. Eta beste gauzatingo jau gaina. Gaina hemen txizkan bieta lontzi. Eta zahardua
sardua ez, zukua eango jui. Bai. Zukua, eharra. Hau beti naztu inberri izatek, ez da? Behin hartzeken nian. Bai, denbora asko geldik honezke azpen egin dira poso txiki da, baina bueno. Vale. Hoi naturala, gelatek. Horrek ez dauke inungo... Zenba gustate zaiteken hau. Boa, amorratu hau. Errexeateko da. Errexeateko, eta gero, txakolinan ere bai, txakolina ite jaunian, gu gure, bueno, kabos bodegan iten deunian, beti matzaz zapaltzen astean da, zukua ateatzekenian mostua matzana, sartzek. Bai, ezkenen hau sagartzuku bestek eztek. Norbait, estreñuta alimazio, hartzek, litro terdi, zukua matzana, ajo pelajo. Bai, neki egarri eskakutenen udekin hasteko jora daukete. Bai, ez da, ondo. Bueno, gazta hori, mostuza, pixka probatu nahi dut eta. Bai. Oso ondo. Oso gaztako xilin dikuro lagunek. Hartuzko jat, tenore puxeta bat, tenore txo bat, teietzako bestia. Han, ba. Bai. Bukera pixkate biguntxamarra gelditzen da, baina bueno, hogi baten untatzeko eta... Claro, gero karri eta ozgaiutik ateak niene bai, pixka bihundu, no? Donosti urdu xamarketan zidu guri. Bai, zea. A ver. Zeusaina. Eta zaporia hobia. Bai. Bai, ama. Pero hona. Nola deitzek, gazpia esan dek? Haudek beñat. Beñat. Zeukin erekin postua ordiziko azokan, eta, bueno, zeuzkik 8 behi eta gaztapeak egiten dik. 8 behi txos eskak, Bai. Bi gazta ekologikoa. Telleria, xamurra. Xamurra ez urrengua. Ona. Buah. Beste buskoa gango da. Ai, ama. Bota, txintxina, bota. Oi, deketa. Hau pañaki. Hau panauzi. Eharra gazta ez. Urrengua. Zenik dizuku hau? Hau jarda sagartuko ez, eraingoa. Vale. Postu nezuzkeo bereien produktuko baita, eta ezkenen sagartuko simplea bestek, ez leketek ez duku atera, prentxatik, eta zuzenen berotu. Fermentatu gabe. Bai, berotu, eta berotutako nenbotia eta listo. Berotzei ez, esterilizatzeko, edo... Bai, pasteurizazio bat ematen zaio. Pasteurizazio bat ematen zaio. Laro gehitai, gradu buelta hortan ebiltzen da, eta enbotiatu, eta listo, 2 urteako... Eiateko prest. Ez da iroten 2 urte, baino... Ai, ama, ze hona, ahi. Bai. Ai, ama, ze goxo. Bueno, sukaldatzen jarraitu beharko jau.